Gaurkoan, Gernikan ospatutako bertso egunaren errepasoa egingo dizuegu. Zer den bertso eguna? Bertsoak? Bertsoaren omenean. Bertsoak? Dairuta besnetan. Eta bertso gehiago? Eta nire alde zer. Ireneo Ajuria eta Jonen Beita Garriko Bertso Eskolako sortzaileekin elkartuko gara. Eta baita Janire Arrizabalaga eta Koldo Gezuraga Lili Bertso Eskolako lagunekin ere. Gernikako bertso eguneko jaialdia eta Tolosako atariko saioa izango ditugu. Esan dizuet bertso egunean bertsoak izaten direla? Egun honeta ongi etorri, Garrikoren izenean, jai berezia astera goaz, eskolarik zarrenean, 65 urte dira, hasi ginala lanean, leku oberik ezin hautatu, bertzolari egunean, egune bat igaro daigun, aldarte sano honean, bertsoaren omenean. Musikan, Garriko Bertso Eskola sortu zenean, mutil-koxkor batzuk besterik ez ziren Jonen Beita eta Ireneo Ajuria. Aurtengo bertso egunean, aitortza bat egin nahi izan diote Euskal Herriko lehenengo bertso eskoletako bati. Garai hori gogoratzeko elkartu gara eurekin. Jon, Ireneo, noiz sortu zen Garriko Bertso Eskola? 1949. Zuek zenbat urte zen ituzten? Nik 9 eta 12 urte nik. 4 urte. Eta nolatan hurbildu zineten edo nolatan izan zen sorrera hori? Bizkaiko txapelketa hasi berria egoan, Gerraosteko Bizkaiko txapelketa eta zeo zer egin behar zala, preparatu jentea eta horretarako bertso eskola bat sortu edo ia zer egin behar genuen aideratzeko frutu berriak edo ez egin nola esan. Eta horra ziren batzarrak egiten, erabaki zuten, taberna plaza bezala hartu eta ara joatea gure bilerak egiten, azteroko bilerak egiten. Etzen xamurra izango, frankismo bete-betean, bertxotan aritzeko, euskararekin lotutako zerbait egiteko? Lehenengo bilera biak egin zidan taberna ondoko etxean. Baina susmoak hasi edo hasteko beldurrez danen aurrean egitea erabaki ben. Jenteak ikusi daian ez ala beste apartekorik gertatzen. Eta zer egiten zen duten? Bapatean, bertso zaharrak abestu, idatzi, nolako ariketak edo lanak egiten zen dituzten? 4 bertso bakoitzak aste barruan egiteko gaia jartzen eban. Gero, hurrengo astean horre bertsoak abestu. Ebaten ebazan berak, mekanografiatu eta barriro ekarri. Bertsoak etxean egindako bertsoak abestu ondoren hasten zan eskola edo gaiak eman da, puntuka, zan bertso eskola eta bertso plaza batera. Azken taberna larun batetan bete egiten zan. Da batzutan, ateak zabaldu eta eurreko parrelpean ere jendea egoten zan. Esan liteke, bertso eskola publikoarekin egiten zen dutela. Bai. Bi batera, bertso plaza zan eta bertso eskola zan. Eta bertsoak aztertu egiten ziren, da komentatu eta bertso eskolako moduan, eta gero saioa ere plazarako moduan. Antxe da gilen hemen txemizel, tanik patxi dut izena, behin gomita ukanta gero,
eman behar ginuen dena. Gure laugarren zaha falta, baina hau ez da problema. Amabietan etorria da, iparraldearen orena. Amabietan etorria da, iparraldearen orena. Hiru probintzi pasatu ditut, herri hau baita zabala, eguerditako onat heltzeko, gin behar da berehala. Lehenik trago bat, gero kafe bat, bizpahiru pintxo ala. Guk zuek ilan egingo dugu, bertso eskolan bezala. Guk zuek ilan egingo dugu, bertso eskolan bezala. Bertso eskolak eskaintzen baitu, gogo poz eta indarra. Iparra ez da beti folklore eta beti irrifarra. Tokatzen zaigu aira ametsen, azpian egon beharra. Goza dezagun urtean dugun saio ofizial bakarra. Goza dezagun urtean dugun saio ofizial bakarra. Etorri gera ta aparkatzen, hasieran lan eharrak. Bainoango parkin batean utzi, eta gaztatu indarrak. Eta ditugu guk aurrekoei erantzuteko beharrak. Gu ez gehala ainonak edo, gu ez gerala intxarrak. Bifa haitu deu eta guk nola, maite degun izkan bila. Ja erantzun deu eta berorik, ez gaitezen katramila. Gaurkuan ere erakutsi dut, memoriz ainaiz abila. Edo etxean utzi dut ala, hemen galdu dut mobila. Naiz eta einaut zure goera, ez egun nahiko krudela. Gu izerditan egon gintezke, bai urduri mela-mela. Mobilaztu eta herrian, buelta eman digutela. Grabatuko ute jakin ezazu, kamara asko daudela. Dena guapoa gerala pixka bat mozkortuz gero, zeder jarriko degun hau amabiak ezkero. Eskuak gurutzatuta hor batzuk daude trantzeko, desiatzen daudelako hor barrura pasatzeko badabadun. Zortziko handitiko plara badago diferentzia, hau da irudikatzeko keroko dekadentzia. Baino guk gaur ez dugu egin behar planto,
Alere kantatzena nik ez dakit alto, den aukera eman nahi liguketelako, edo veteranoak alper daudelako. Ta ze ondo gabiltzan Gernika erdian, ta azpeitin ze juerga azkeneko aldian. Proposamen bat utzi nahi dut agerian, urrengo bertso eguna egin laguardian. Besta egin genuen besteekin bagda, ta autoan ekajiz nekearen karga. Egun besta gutxio eginik behar ba, gero ipajaldera itzuli behar da. Bertzo egunak zenbat eskaintza, ta ekitaldi emankor, teloneroak amaitu dira, plater printzipala oindator. Bertzo eguna bihurtu geinke, bengoaren bertzo egune, eta zelan ez egin behar dugu, kantuz geukura dogune. Antza emoteko astelenarin, edota martitzenari, astra oidogu gure bertxotan, ta gure kantuen kabi. Gernika ez da soilik arbola, ta ez da soilik Picasso, onaino etorri ezin izanaz, inbiditan dalizaso. Lehen lotzatiak garela esanez, hortik egonda mila jai, koplazaleak izan garagu, kopazaleak ere bai. Urteo bertzo baskari, jaialdi eta dileibul, zapatuetan guztiok aful, eta domeketan laur. In dieser Beziehung sind vielleicht die sogenannten Bertzolaris das treffendste Beispiel für die Musikalität unserer Rasse. Alemaniako telebista ere, etorri zen, Garriko Bertso Eskola grabatzera. Nola gogoratzen duzu hori? Guretzako izan zen gauze berezize eta handia. Bai, berria zen ana. Telebista etortzea horako txoko batera gauza handia zen. Ni gogoratzen da zolana, neo eta betxi moduan, segula hainbeste txokolate nuela jan. Etortzen zianak tabernan denda ere bazeogan. Eta zer nahi nuen eta txokolate eman ezia den eta aspertu arte. Gustora beraz. Eta baduze horrelako beste momentu berezirik gogoan? Eskola moduan gero plazak ere egiten genituen. Eta beharroa da lehenengoz izan zen eguan, ez da? Lehenengoz urten genuenen plazara kantatzera beharroa momentu hori. Nik orduen izango nituen 13 urte. Eta honei lau gutxiago. 9 urte. Eta jende aurrera saltzea holan bertsotan da, guretzako gauza berezi bat zen. Eta gaur egun nola ikusten dituzu hemen musikako eta Gernikako bertsolari gazteak?
Lilibertso dago hemen Gernikan, eta ondo antolatzen dira. Azero egiten dituzte euren saioak, eta nik uste dut badoala, apurka badoala jende berria. Uste dut orokorrean, beste tokietan bezala indarra hartzen dagoela, hartu duela eta indar gehiago hartzen dagoela. Eta aurten bertso eguna, hemen, Gernikan, zuek lehenengo bertso egun horiek nola gogoratzen dituzue? Egun berezi bezala bertsolari pila bat elkar ezagutzeko eta elkarrekin egoteko eta egun politak. Lehen Donostira joaten ginen bertso egun handia egiten zanean, urtaroko egun horretara. Eta nahi kantatu dugu Jonek eta nik elkarrekin, omenalditan eta egun polita izatu da. Eta tartean, eguna hasteko, bertso eguna hasteko, omenaldia egingo zaio hemen Garriko Bertso Eskolari, horrek zer esan nahi duzuentzat? Bueno, zelan izan, harrotasun bat edo zuk egindako lanaren unarpen bat, ez zarela alperek ibiliz, Bueno, hortik joango da, gure eskerona. Sustrai, gaugiroko taberna bateko komuneko atea, zara. Urte asko daroazuz bertan, eta zure azalean pegatina eta pintada asko dagoz. Saioa dator, komunean barrura, eta ezagutu duzu. Duela 20 urte, pintada hundi bat, egin zure azalean. Barriro errotuladore baltza ataratzen ikusi duzu. Papel rolloan utzi duzu patxarana, eta nabari zaizu mian labana. Lehen nuklearrik ez, letrak banan, idatzi zenidan ta gaur berriz nigana. Ez da bakadukatu jarri zenidana, ez da bakadukatu jarri zenidana. Nuklearrik ez nion horrekin zeseta, gero okupazioan simboloa xerka, baina ene edadea nere gangurdeta, tatxatzera etorri naiz tarteka, orain dauzkat 2 ume eta 4 hipoteka. Orain dauzkat 2 ume eta 4 hipoteka. Goibel nabaritzen dut zure begirada, bihotzari ere eskas baitzaio taupada. Denak aldatzen gara boladaz bolada, lehen nuklearren aurka zeunden eta ara. Famili nuklear bat bilakatu zara, famili nuklear bat bilakatu zara. Toxifikatzen joan da konversazioa, lehen defendatzen nuen okupazioa, edo aska zezaten euskal nazioa, eta orain etxean dedikazioa,
Idatzi behar dut gora kontziliazioa. Idatzi behar dut gora kontziliazioa. Beraz, etzabiltz gaizki eta pak saltatzen, naiz lehengo nostalgia etzaizun faltatzen, saioa eta bihotz bat pintada hola zen, behintzat saiatu zaitez, berau gogoratzen, ikas dezazun zure burua maitatzen. Ikas dezazun zure burua maitatzen. Boligrafoz egiten nuen intifada, baina denok zartzen gara kamarada, ta ertz askotakoa da orain barrikada, lengokoei arindu nahi nieke karga, amore ematen ere ikasi behar da. Amore ematen ere ikasi behar da. Bueno, 11 dira, ordu batetan pasatzen da korrika, trago pare bat, luzaketak eta egurra. Nola korrika pasa dela, baina ze ordu da? Ordu bilak? Igual harrapatuko ditut. Martxoaren 23 da. Agendan ondo gordeta zeneukaten larun bata. Korrika Tolosatik pasatzen den eguna. Eguardiko ordubitan pasako da lehenengoz, Alegitik barrena, iritsiko da Tolosara, Tolosa erdigunean Ibarrara joan, eta berriz ere handik bueltan Tolosa zeharkatuko du Anoetara bidean. Zuek urtero, 2 urtez behin alegia, utxik egin gabe korrika ateratzen zeaten 4 lagun zeate. Eta horten nola ez ba? 2 aldiz pasatzen dala jakinda gainea, eta larun bata, ze gehiago eskatu. Korrika beti da, garrantzitsua eta ospatzeko goizeko 11etan geratu zarete Ikatza tabernan. Hasi zarete behetik gora. Trago bat hartu beharko dugu ba. Ikatza, Iratxo, Eguzki, konturatzerako eguardia. Eta nahi baino trago gehiago, soinean. Eta orain? Ikatzak kabia astea suarra eta ustu arte barrika. Ni benta undira iristerako Baionan dago korrika. Ez apuratu zer dira baina 3-4 gintonik trago. Orain korrika egingo dugu lehen baino azkarrago. Zuri tokani ez gintonika, ez Julio bezain errebelde, baina presnago korrika urtero egin behar badugu ere. Ba Ikatzako erregaiakin naizta zuek ez sinetxi, beroketa ona litzateke kabira igota jetxi. Ba martragota ia burutik atera zaitintzen sua, beste trago bat eta igual neukidatziko den mezua. Fronton tabernara joan gaitezen pintxoa eta oliba, gero korrika pixka bat eta gero pelota partida. Ta aekako antolatzaileek zeideia ona aupa,
Zepetonek babero baten funtzioa ere badauka. Ta ika ara furgona ta guk ez dakigun nun hil. Herria arrodijoa baina gulauok behintzat hain umil. Lili Bertso bertso eskolako lagunak burubelarri aritu dira bertso egunaren prestaketa lanetan. Astran elkartu gara bikiderekin, aurtengo eguna nola prestatu duten kontadi ezaguten Janire Arrizabalagak eta Koldo Gezuragak. Janire, Koldo, zer da Lili Bertso? Nik esango nean, bai, bertso eskola da, eta hori argi dago, eta publikora begirolan behitzuten dela, baina Lili Bertsoko partaide moduen, nik esango nean Lili Bertso dela laguntalde bat, zeina lurralde bat, lurralde edo eskualde batek batzen duen, eta bebai, hobi edo afizio jakin batek, ez da hainoikoa gaur egungo gizartean, eta herri zen bertan bezorden. Lotura horrek eragindozku aliantza batzuk sortze gure artien, eta ustot gaur egun kuadrilla moduen alko genula definidu momentu espezifiko batzutan. Eta zuek noiztik zarete Lili Bertsoko kide? Ja urte batzu, bai, nire ikaslia izan zen, sasoi baten. Egize da, azken urtietan egonda gorakada bat, berez, esan hain handize bertso eskoli oin urte batzuk, eta egon zan olako gure belaunaldiz eta batez, eta hostien etorri ziren pare bat eta egon ziren oso potentiek, eta gorakada bat emon ban ez bakarrik kuantitatiboki, baizik eta kualitatiboki be bai, eta lortu gendu apurtxua Janirek esan deuen zer hori giro hori sortzia. Ni 15-16 urtea sartu nintzela ustot, harinago eskolatik, edo udaletzi nintzen genuen bertso eskola txiki batetik iradineko jendigaz, salto amone bana nintzen nintzen, eta gaur egun aktiboki Lili Bertson dauen kiderik gaztiena nazela usteot. Urtean zehar, nolako ekintzak antolatzen dituzue, edo zein dira agendan markatuta dituzuen egun horiek? Usteot, bat nabarmentzeko dela hiru urte hasi ginen argi baltza sariketia, nahiko entzutetzu izan dela. Gero itzen dugu sinauteriz eta bertsopoteoa, urriko azken astelen bezperako saioa, eta gero udan zior berri desberdinetan, joaten gara saio desberdinek eitzen, eta saiatu gara apurtxu bat eskualde mailara herri txikizetara eta zabaltzen, eta nik uste indogula nahiko lan importanti horretan hitzarmenak eta sinatu dugu udal desberdinekaz, eta igual saio batzuk sasoi baten ospatzen zienak eta gaur egunez lortu dugu berreskuratzea. Eta, helburu da apurtxu bat asko gara, eta gure kidieri emotie holtzak, eta ja horrek suposatzen badeu aukeri eukitxie, esango dugu, maila hobeko bertsolari sekaz kantetako, asko sobeto. Horrek danak ekarten deuelako gure eskualdien bertsosaletasunen sustatzia. Udazkenean, Bizkaiko txapelketa jokatu zen, horrek nola eragin dio bertso eskolari? Suertia dekogu, gure inguruko jentie oso potentea biela txapelketan eta naizta guk txapelketako parte izan, azkenien aurton postasun askoran dugu, honintza da gure inguruen asko maitatzen dugun pertsona bat, gure oso hurbilekoa, eta honintzan presentzile finalien Aitorren bigarren finala, Aitor Etxebarria Zarraga aurreko txapelketan ganera bere bigarren txapelketi izan da, lortu eban finalera heltzie, eta urton lortu egostabe heltzie, eta hori guk azkenien bai biziogu zozer kolektibo moduen. Danok posten gara, besti gaitxik eta bizitzen dugu garaipena geuriek izango hasio moduen. Eta Ibai eta Koldo semifinalartara heldu izena, guretzat berezizi izen zan, Aitor eta honintza jakin dugu, baina Ibai eta Koldo lehengo aldi semifinalatara guztot horrek postasun berezi bat sortu deskula, eta bertso eskola guztize joan gien animetan, eta egon berezizik izan ziren. Azken aldian askotan entzuten dugu txapelketa zama handia dela bertsolarientzat. Ordu asko eskaintzen zaizkiola, nekagarria dala, tentsioa, lehia, ez dala jasangarria, hitz gogor asko eskaini izkiogu danok txapelketari, baina orain kontrakoa, eskatuko dutu. Zer du txapelketak honetik? Txapelketa zer da,
ez bada gozada, bestela lasaiegi goazta plazara. Propio apuntatzen naiz txapelketetara. Bestela ezpainoa berso eskolara. Aretoa aineder eta aingalako, eta zu pasilloan denak zeuretzako, denak zu jainkotzen ta zu izar haunditzako. Zer nolako txutea egoarentzako, ta alaxe gabiltza egoa xaxatzen. Urteetan aurrera txiklea luzatzen. Esazue egia norkeztu pasatzen. Denbora txapeldunan agurra pentsatzen. Ta alare segitzen duzu mela, mela. Pentsatuaz jausiko zaizula txapela, ta ez denean jausten zeune txepela. Eskerrak kulpatzeko juezak daudela. Ta ala doakizu bizitzaren trena. Esperientzia emanta igatuz kemena. Naizta relatibizau behar duzun dena. Zure baitan itxoiten duzu garaipena. Naizta relatibizau behar duzun dena. Parte hartzea ez da importanteena. Aitor ze eiten dezu ajearen kontra. Balengo putzuari pixkat begeio bota. Hiltzea ateratzen da hiltzeakin jota. Bizulo eginda ere ez dio inporta. Aburuza oiarte eta petritegi. Nahi badezu agenda esplikatzen segi. Beti dira askota inoiz ez gehiegi. Bai sagardotegia gustatzen zaineri. Patxotx adina bertxo kantatu ezkero. Garaiz etxeratzetik etzazu espero. Mingaina fresko ta burua bero. Jeikitzeko arazoa izaten da gero.
Ta oianan bersoa irurako plazan. Bat jartzekotan hori jarri behar altzan. Ez ederkiago ez nago zalantzan. Hori bain nire noizbait jartzeko esperantzan. Jarri bitarte hortan zuk atu anasa. Saiatu naizta ezin sudurretik pasa. Dena baita marranta ez dula karkasa. Ajea pasatzea ez da inerraza. Ta ze amets dauzkazu 24 hontan. Pentsatu izan dut bai horretaz askotan. Baizpiluekin jardun behar dut borrokan. Nunbait nere burua aurkitu asmotan. Amets berriak nola erditu litezke. Bihotzari jardunda ilusio eske. Azpian pasatuta beldur eta beste. Baina ez ditut aurkitzen nahi diren hainbeste. Kotxean inoiz joan alzarako piloto. Ez normalean norbait den nere ondoko. Txofertza ez da izan sekula oztopo. Lasaigarria baitzait gainera gustoko. Azken gaiztakeria zein da eindezuna. Beti nabil Julio bilata zesuma, baina ematen badet horren erantzuna, seguru nago gutxi gustatzen zaizuna. Ta zure ispilua entzulea balitz. Ola egingo nuke 3-4 aldiz. Bai badakit hilez nabilela murritz, baina bada espada ondo jarditza dan berri. Gehiago edo gitxiago, hemengo danok daukoguz behintzat, kontatzeaz edo onartzeaz lotzatzen garen afizioak ikusten duguza telebista programak, musika taldeak, guilty pleasureak. Zaioa, zuk badaukezuz batzuk. Itxiegi kontautakoak, baina, klaro, batzuk zure gertuagokoak beba gara, eta ezagutzen duguz. Egiak diren edo ez diren ez dakit, baina atzekook edo beste 3 kontatu beharko duzue ondo ezagutzen duzuenez saioa, bera kontatu ez daben eta ikusten bizi daben edo berak daukon afizio bat, gaur artean behintzat eta publikoki onartu ez dana, eta zelan ez saioa zure burua defenditzeko aukera emango dutzugu. Vegano antianimalista, naizta askoriru ditu, enzierrikoak ikusten ditu, ikusi eta aditu, pañuelikoan lepoan lotu, ta egiten da errenditu, bukatu ostean gero biarrautza eta magrak jaten ditu. Badarrako zalea naiz ni, erraz dugu ulertua, eta kazetaria gainera kombinazioa lertua. Euskadi irratian nenbilen,
ta kronika zen lekua, komentarista aritua naiz, hori ez da sekretua. Saioak deko sekretu asko, naiz publikoki ez konta hau. Matxismoaren sustar guztiak, moztu gura leukez rirrau. Jabatu deitu zenbait espata, katana eta enpara hau. Ta horregaitik berak gauero, forjado a fuego ikusten dau. Maik edorrik zein dabil ongien, egiten dut nik apostu, forjan sartu ohi dute burdina, ta kolore horrek poztu. Nola zenekien hori etxaun, afizioa nahi dut moztu. Bertan ikasten dut bertxotako ezpatak nola zorroztu. Kaio alkaizak aurroz denean, izan nahi zuen torero. Ere lehenengo hauteskundetan bozkatuzun zapatero. Ostiraletan goazen ikusten duta maite du bulego. Eta goizetan marka irakurtzen du egunero, egunero. Mbappe eta Cristiano daude, markari zorrotz begira. Bulegoren jita zeona ezin nezake deskriba. Zapatero zeinen potentea, gerorantza ze intriga. Baina hori ez da saio alkaiza, hori Alexa Garduiga. Astran gaude, zer da Astra Gernikarentzat? Bueno, Astra da hasteko kultura berbie beste eremu batzutara eraten duen leku bat. Astra orain dela 18 urte okupesan arma fabrika bat zen. Gaztiek ordukoak gure den leku bat musikariseken saietako, antzerkilarise gorputza irazpena praktiketako, gazte militantzien ebili esan gaztiek leku bat eukitzeko euren ekintzak aurrera taralizeteko, eta izan zen zeuzer historikoa, herri mailan bebai lortu zalako atxikimendu handi bat. Hau da guretzako etxe bat, eta Gernikeko kultur mugimenduen gabizenok Astra barik ez dugu ulertzen munduen, ez Astragaz bakarrik, badauz Gerniken bebai gune oso interesgarri batzuk, Iparagirre da, musikalkarti dela bertokoa, dekogu Parnaso deitzen den lokal bape bai, eta bueno, kultur mugimendue beti egon da, eta beti dabil mugimenduen, baina guretzako balizoa deko hortik arau bai, azkenien guamen batzen gara bertxotarako, onagatoz kontzertuek ikustera eta bar, onatorten gara usolanatara, azkenien guretzako da gure etxe bat gehiago eta guk holan bizi dugu Astra. Bai, eta anistasune, bai, nik izango nan Gernikeko anistasunen erakusgarri dela eta Gernikeko bizizen erakusgarri sartzezara Astrara eta oso zabala da hemen dagoen eskaintzia. Eta aurten, bertso eguna Gernikan eta Astran ospatuko dira, nola hartzen da horrelako gonbidapen bat? Bertso eskolan egune dela hartunde eta orduen Gernike Lilibertzon espazio bat izan da ustot horren ordezkaritza moduko bat hartzie edo horren testigo bat hartzie aitortza badala Lilibertzontzat, urtetan zierrin deuen lanagaitzik eta ikusgarritasun bat, hotz bat emoti Lilibertzori eta posgarri izan dela ustot gure kide guztizen artean lana suposatzen duela, baina Astrak dekon simbolismo horretaz gain, guretzako Astra dekon simbolismo horretaz gain, ez da igunaztu bertxogune hasiko dela musiken. Euskal Herriko bertso eskola mitikoetako bat egon da urte askotan,
bertso eskola historiko bat, eta azkenien gure inguruen bertsoakiko referentzialtasun handizen aukideuen lekue Garriko bertso eskolie da. Eta horregaitik, bertso eskolan eremu horretan eta Urton bertso eskolan leloa dela aprobetxeta oso importanti dela begitan zeinaku gure bertso eskolatik, bertan aztie badalako aitortza moduko bat Garriko bertso eskolieri urte askotako lana indeuen bertso eskola bat dalako, eta bertsolari saga oso ezagunek urten dielako, Beitatarrak, Ajuriatarrak eta bar, eta guretzako badeko horrepe bai balixoa. Koldo eta Janire, eskerrik asko, eta laster arte. Eskerrik asko. Maialen da saioa, zuen artean, konfiantza apur bat badukezue, baina, lagunape ezari. Kontua gaur erosketak egitera joan zariela supermerkatura, eta bat punta batean da bestean, pasilloan elkar ikusi duzue, eta inevitablea da gulutzatu ingo zariela. Paso hasi urreratzen, eta gesto bardina egin duzue biok, lehenengo bakoitzak, bere karrora begiratu, eta, gerturatu zari eta gurtzera joan zarenien, bestearen karrora begiratu, eta hortxe, karrizketa zelan hasi ez dakizuela, alkarren karroi begira, eta hozi, supermerkatu. Joe lujan bio da ene zoriona, baina presentzi honek sortu ezin egona, merkea eta ona omen merkadona, ez nun uste torriko zinenikan ona, enun uste torriko zinenikan ona. Ona llegatzeko ez nengoen segur, zuk pentsatuko dezu lujan biozezur. Babainero ni nauzu mami eta ezur, Merkadona bai degun nere guilty pleasure. Merkadona bai degun nere guilty pleasure. Guilty pleasure horrekin zabiltz adarran joka, nik ez dakit esaten baino ez dit importa. Aguakatea oloa tataina bota, bertsolari soldata funtzionario kompra. Bertsolari soldata funtzionario kompra. Zuere teoritik bideokerrean, oileizko plastiko bat dezu bazterrean. Kostila xerra batzuk dauzkan aurrean, zure veganismoa leku ederrean. Zure veganismoa leku ederrean. Saieskiak hartuta nengokenan bapo, zure irain oietaz egin dut eskapo, eta erosia dut hartzazu aintzako, etxertzean dudan txakurrarentzako. Etxertzean dudan txakurrarentzako. Pentsatu zazuni ze pobre ze kutre, jogurra goenaga hartu behar nuke. Baina danune hartzen dut urterikan urte, Xaloura biaje bat zozketatzen dute. Xaloura biaje bat zozketatzen dute. Koplatan egiteko edo. Zuek laurok, bertso egunera lanera etorri zaria.
hemengo asko modura. Zu Maialen DJ lanak egitera etorri zara. Zu Etxaun Zagardo kupelaren arduradun. Zu saioa Paskaritako plater printzipala egitera, kanpoan karpapean, paella handi bat egitera. Eta zu sustrai elkarteko langile modura, banera eta ara. Bai, zelan ikusten duzue panoramia? DJ-a ona ekarri naute horixe delako moda, baina hauek dantzan ipintzean miraria izango da. Egia esanik esperantza nahikoa bajunekarren, zebertzo txarrak bota da bezan Sagardona edan arren. Bertsolaria enau zueni, baina bai bertsozalea, paellarekin jarri nahi nuen nikeren ere alea. Hemen elkartu dira mitiko bersozale bersolari, behintzat planon bat eman diogu aspertuta zegonari. Hanka batean beste hanka nor balantza eta balantzea, hauek dantza deitzen dutena da pixua orekatzea. Ileiak upel parean egonda ez dakit zenbat denporan, ez dakit toketan jakonean eszenariora joango da. Babak aragizatiak eta azafran pila bat tira, jo bertsozale elkarte hori deseuskaldutzen ari da. Berso eskolakoak barranda abiltz, kantari ezin kabitu. Hemen jendeak besteenak ez bereak entzun nahi ditu. Bai berso eta berso antzeko, aurreko eta atzeko. Gaurre baten batek baietze esan volumena bajatzeko. Batzuk ikusi doda salboan, nigana azerre pintan. Ardau kopa bat baino ez daukela eta besteen inbiditan. Bertsozaleak kontentatzeko, horren ditugu errezak, paella egin dut paella eta gero beste denentzat. Gero gipuzkoar bat hurbildu zait, ta esan marmar lasaiean. Berso eguna hobea zela kursalen zen garaiean. Hemen denak eserita daude eta kantuan laukatu. DJ fasera transizioa ezin dut imaginatu. DJ-a hasi aurretik jende, asko neukon hemen klaro, eta DJ-a hasi danetik asko zazbere gehiago. Jateko arroza gero DJ bul, ian jarri naiz urduri, ene paella eta zezena honek Espainia dirudi. Ene bazkideai bersozale berriz astra bete, aurten batzar nagusira ere gonbidatuta zaudete.
Hasi dira Arabako txapelketako final laurdenak. Urtarrilaren 28an izan zen Izarran lehen saioa. Bigarrena otsailaren 4an izango da Oionen eta hirugarrena otsailaren 11an Laudion. Arabako txapelketari buruzko informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian duzue. Norgaren aitortuko deutzuegu ados, Peinerantzikaren ez tabuz erreparoz, izan gura genduke alduntzen altaboz, naiz eta gaur etorri garen hirua botz, bertso hauetan da non aldarriak dagoz. Zarea josten dugu puntadaka ariz, puntuka puntadak joz behar beste aldiz, askok ez jakinarren zerbaitetan gabiz, talde handia osatuz norbanako txikiz, eta talde txikia norbanako handiz. Itzak korapilatuz galderen lujuna, gure egitea da lortu nahi duguna. Bertxotan ahots bat da bakarrik entzuna, sekatuz gero hau da lortuko duzuna, alduntzen doan talde baten oiartzuna. Berandu heltzen dena aje puntuz graben, atzean dakarrena kaina eta jota ben, luzelo egin duen senyora bat baren, bitxutxu mutxu luze hiru batzar klaben, Durangon joaten dira orduak nahi gabe. Batek jantzita dakar amonaren batan, besteak sudujean dauka mukitantan, beste batek sofatik lapurtu du manta, laugarrenak jantzi du trikota galanta, biabonako hotza ezin da jasanta. Hirugai jartzaile finain bat bertso lagun, ze genealogia eta ze aizpa album, bakoitza gure txeko garela demagun, baina elkarri eskua luzatuta aldun, periferiak zentro bihurtu ditzagun. Irentziz mandarinak eta digestibak, partekatuz ideiak eta perspektibak, sortu da gerturatuz inguru ez dirat, talde egealista baina amestibak, zirrikitutan sortzen dira alternatibak. Gazteen ta helduen bertso simbiosi, feministak alduntzen leukake sinopsi, erreferentea zen Orioko Rosi, arreta jarri zainbat kideren ahotsi, hitzak eta sareak nahi ditugu josi. Doinuz errimazitzez beteaz ganbara, behar duzunean jaso zaintzaren brigada, kantuan hausnartzeko goizez batzen gara, izaten hausartzeko leku ere bada, eskola zaratago doa behar bada. Laborduko saioko negedo nagi, meme elkarrizketan aizkenu eiadi, hilabetean behingo larun batak abi, okinderiko kafe geroko bazkari, ezaio da mutuko hurbiltzen denari, ezaio da mutuko